ze izaten da nola egiten duten zatiketaren diskursoa eta nola esaten duten, bueno, erabakitze eskubidea zatitu egiten du. Bueno, hauteskundeak ere zatitzen dute, bakoitzak berea bozkatzen duen. Hori da. Eta gero bat agintean jartzen denean, ez da agian zuk egin duzun autua eta zu zatitua sentitu zaitezke, baina hori onartua dago. Hori da. A proposamenak ez daude onartuak. Horrek niri sekulako haserrea sortzen dit eta batez ere haserrea sortzen dit sinistu egin dugula hori egia da, eta ez da egia. Ez da egia, eta nik uste parte hartzen dula euskaldunei sartu nahi izan diguten konplejo horretan. Gu txikiak gara, gainork ez du esaten munduan garapen sozialetan dauden herrialderik aurreratuenak txikiak dira, konparatuta hainbeste hitz egiten diren Alemania, Frantzia, Espainiar estatuarekin. Eta beste eredu batzuk, krisi ekonomiko honetan, beste eredu batzuk frogatu dituzenak txikiak dira, Islandia da tokiburu, badakit ez dela ejemplo perfektua, eta arazo handiak izan dituzela eta bat, baina txikia da, orduan uste dut, bueno, ba, hemendik eta handik jaso beharko degula, eta eredu bat, eta beste, eta egokitu gu garen, era, ez da, baina posible dela, era. Horain, ekonomian adituak direnak, beti esaten dute, horain, heldu dira ondori horretara, eta da, txikiak hobeki gestionatzen dira handiak, baina, eta horregatik egiten dituzten apostuak euroregioen gatik, eropolo, garapen poloen gatik eta guzti horregatik, zatik, asko zer erretzago, eta gero, ekonomistak ere ja onartzen dute gauza bat, eta da, komunitate nazional, kohesionatuak eta pertenentzia ero sentzazioa dutenen komunitateak asko zer eraginkorrak dira ere termino ekonomikoetan, ez? Eta guk, hau ekin da, dakagun herria. Herri borondatez, arriskuak hartuz debekatua zegoenean posible da, eta lortu genuen, eta ez gera hain tontoak atera ikastu dara joan ginen. Hori da, eta gero, adibidez, kooperatiba mundua, guk, gauza asko ongi egin ditugu, eta egin ditugu, egoera txarrenetan, ze ez genuke egingo estatu bat izan da, ez? Eta gure botere propioa edukita, eta gure lantresnak edukita hemen inungo injerentziari gabe, eta hori da, jendari transmititu behar zaiona, ez? Bueno, hau da Euskal Herria, ez? Eta Euskal Herrian gauza asko oso ongi egiten dira. Eta Euskal Herriak badu viabilidade ekonomiko osoa estatu izan da, eta badu beste gizarte jendarte mota bat antolatzeko aukera guztiak, ez? Orduan, guk egiten dugun apustua da, bueno, aprobetsatu dezagun aukera bat, ez dakit ze ilusionanteagoa egon daitekeenik herri batean zerotik estatu bat osatzea baino. Horke baditugu esperientzia historikoa, badakigu zer ez den egin behar, eta badakigu beste alor batzutan zer egin behar.